Gatazken ziklo armatua amaitxuta sasoia da bebai presuen auzitari konponbidea emoteko. Pototo, herriko presoego politikoa bisitatzera, Pototo da Julene Atxurra Egurrola. 64 urte daukoz oso okerrezpanago eta 25 urte daroiaz espetxian. Orduan guk sekula Pototo ez dugu kalean ez lekitxone ezagutu. Herriko preso politiko bat izakeran gure kide bate sala kontuan hartzen genuen eta orduan ba, bueno, holan hasi ginean beragana bisitan. Hasi zirenean presuak Euskal Herrira hurbiltzen, ni goratu nintzen, ez? Gure lehenengo bidaia Puertora izan zen, eta bidai horretan topa ginean, ba, adinez oso nagusiak zirean gurasuakin, seme alabakin bidaiatzen bikote eta senideakin, eta azkanean pues, gu barizakutan urteten ginen eta domekan bueltaten ginen, eta gu zeia betero ba, irubidar juten ginean, ez? Baina azkanean bidai hori maiztasun handia ba zen bihar daben senide horrekin gogoratu nintzen ni eta batez be gero horrek suposatzen dabelako senidentzako zigor bat baina bebai presuentzako zigor bat eura daukelako azkanean bebai arduria ez azkanean bidiak arriskutsuak dira gabaz neguan enbiar dira bidai horrek hainbeste eta hainbeste kilometro eta horrek presuari bai normala moan pues ezin egon bat sortzeotze eta ardura bat. Miren txinen bidea jaiozan bukatzeko eta zorionez bukatu da. Urte hauetan zehar, ba, miren txinen egin beharra izan da pues, dispersioari erantzun solidario bat ematea. Nolabait pues egitea bidaiak zeniden bidaiak pues ekonomikoagoak alde batetik eta xamurragoak. 16-17 urte ibili gea errepidetan eta bueno, pues bai, arazoak izan ditugu, kontrolak, eguraldi txarra, elurra, izotza, baina bueno, lehen esan duan bezala azken finean bueno, laburpen bat eginez, ba benetan aberasgarria izan da eta bueno, oso polita izan da. Duesan ziegako entanatik itsasua ikusteak eta bapora kontalizateak ba, bueno, beste bizitasun bat emotzo be bai. Ordubiko bidea daukagu ona, geure kotxean gatoz, goixean urteten dugu, hartzen dugu kafetxo bat, etzen dugu bizita eta eguerdirako bueltan egon geinke, ez? Orduan bera parte horretatik nahiko lasaizago bizi dau, bera aurria eotia. Guretzat bai, bera etxetik eta sematu hurbila egon, horrek nahi hau esan, pues lagun eta senide gehiza ontzako bai, errastasunak dauzela bera gana etorri alizateko ez. Edo norek ezin dabelako asumidu Puertora juteko moduko bidaia bat, ez denporia etxik, ez karga emozionala, ez ekonomikoa etxik. Bueno, azkenean esan digute etxeradetik ez dagoela beharra, senideak ja Madridetik gorako bidaiak antolatzen dituztela behaien gixara eta ez dagoela beharra eta gu pozik gure beharra ez dagoelako. Bera eta beste presuak hartzelan egoten da jarritzen daen bitxartean, pues, gu espetxera etorten jarraitzuko eta jarraitzu biharko. Alan dabe, nik uste dut izan bihar garila, ez? Azkan belaunaldiza gatazkien ondorizuakin bizidana. Hor aurrera pausu bat da Euskal Herriko espetxietara edo Euskal Herri txikurbila dauzen espetxietara hurbiltzea presuak, baina hori azkanean da Espainiar Estatua bere lege diturbizo hori beteten otia. Eta on bihar dana dabe bai, hurbiltzeko bidea egin da moduan kalerako bidea etxia.
eta zentzu horretan gure konpromisoa eura kalerako bidea etzen dagozen bitxartean gu bidelagun eukiko gaitzuela eta azkan presua kartzelan jarraitzen dagoen bitxartean pues, gu hemen nengo harira, Helduezon, Puerto de Santa Marian edo dana alako lekuan.